Ainoa Komaz, Amurreko bertsolaria da. Nola laburtuko zenuke zuretzako zer den bertsoa? Bertsoa berez, ez dakit, suposatzen dut, nik bertsoa bertsolaritzaren parte bat bezala hartzen dudala, ez, baina bertsoa berez ez da bertsolaritzaren guztia, bertsolaritzak ere hartzen du bertan dagoen jendea, bertan dituzun sentimenduak, bertsoa batez ere da, ez dakit pretestoa edo aitzakia, ez, bertara jateko aitzakia, baina ez bertsolaritzan nire ustez, behintzat, eta uste dut bertsolari guztien ustez, bezerbait gehiago dela. Duela 30 urte sortu ziren Aiarako eta Gasteizko bertso eskolak, zu Pedro Mari Bizkargunaga orduan bertso eskolan aritzen zinen, ere bai. Nola gogoratzen dituzu orduko garaiak? Zirela garai politak, gu bersotan hasi ginen garaiak. Zeran etortzen ziren irakasleak Amuriza eta Trino Azkoitia, gero Abelen Beita betortzen zan, zeran ikasi genuen zelan egiten ziren bersoak, rimak, da hori gauze politak. Horra hasi ginen gu bersoa zer dan ikasten eta bersozaletasune hartuten horra hasi ginen. Hortik aurrera purka-purketan joan zen polito. Urte batzuk badara matzazu bertso eskolara joaten. Zeran azalduko zenuke, zer egiten duzuen bertan? Zuzua zenean lehenengo aldiz bertso eskolara, pentsatzen duzu egingo duzuna dela, klasean eman duzuna, ni behintzat apuntatu nintzen klasean ikasitakoagatik, eta uste duzu bertsotan egongo zarela denbora osoa, baina jendeak jakin behar du berez lehen esan dizudana, ez dela bakarrik bertsoaz lantzen dena, baizik eta beste alderdi asko, eta nik uste dut jende asko probatu beharko lukela. Ikusten zaituelako igual bertsoten eta esaten du, nik hori ez dakit egiten, ez desapuntatuko ez dakidalako egiten. Baina berez gauza asko dira ikasten direnak eta gezurra badiru dire oso askar ikasten da. Ostiralero, astero, aretako tunel jatetzan elkartzen zineten, ez? Tunela etorte ginen afalduten, bederatzi inguruen, han eskoleak abute, da afalosten izatezan gure benetako berso pratika. Hemen ikasi dugu eskola guztietan baino gehiago guk hemen tunele. Oso politi izatezan. Eta ez bakarrik bersotarako, berba egiten gainun. Berba egiten gainun gai edozein gairi buruz alkartuten ginen igual 10, 12, 14 persona. Da orduko edozein gairen ganean egiten gainun berba, ibilten ginen txanda hartu izinik berba egiteko. Izatezan oso politi. Arabako bertso eskolek 30 urte bete dituzte. Zer aldaketa nabaritu duzuzuk lehengo bertso egintzatik gaur egunokora? Ezin dut ere berez erantzun ez dakidalako nola zegoen, entzun dudanagatik kostatu izan zen pistea bertsolaritza eta suposatzen dut gaur egun asko hobeto dagoela, ez. Bakarrik ikuste behar dugu azken 3 urteetan edo egon den gorakada, ikusten batez ere txapelketetan eta lehen igual 6 edo 7 ginela, ez dakit, saio bakoitzan eta 2 edo 3 saio zeudela, eta orain 50 piko uste dut apuntatu direla azken txapelketara eta gero eta saio gehiago egin behar direla jendea, kanporatzeko edo. Orduan, suposatzen dut aldaketa oso handia izan dela eta hobera egin duela. Bertsolaritza, ordurik ona, 30 urtean, nire zate, 30 urtean bertsolaritza aldatu da asko. Asko. Orain dago askoz be bertsolari gehiago. Askoz be bertsolari batez be gaztea dago espiloak eta onak danak. Bertsolari onak. Horregaz ez toz desan gure, antxineko bertsolari baino hobea direzenik. Oin egiten direz berso hobeak antxine baino nire eretxiz. Hora, gustagarriagoak zeintzu direzen, niretzat antxinekoak. Ze oin egiten direz berso onak, oso landute, dosano landuek, baina niretzat faltetan jaki hori txispa purbet, antxineko bersolariek okite horien txispa. Gaur egun emakume mordoa aritzen zarete taula gainean kantari. Lehen ez dagoena orain daukagun askatasun hori bai honetarako eta beste hainbat gauzetarako eta oso polita da ikustea, ez. Nola gaur egun emakume pila bat dagoen eta ez bakarrik igual
jaten direnak eta haien bertsoa kantatzen dutenak eta inorez dena fijatzen haiengan. Azken txapelduna Maialen Lujanbio izan zen, urrutirago joan gabe eta gaur egun ere pila bat dira bertsotan harrituta uzten gaituzten neskak eta baita mutilak. Ez dago ez dago ezberdintasunik generoen artean eta uste dut hori dela benetan hobetu izan dugun gauzarik onena, ez neskak egon izan abizik eta gizonen eta emakumeen artean ezberdintasunik ez egotea. Beraz, bertsolaritzak kirola bezalakoa dela esan daitezke, ezta? Batzuk lehiatzera joaten dira eta beste batzuk disfrutatzera. Zuk txapelketak, bertso afariak, formatu ugari probatu dituzu, zein duzu nahiago? Ni aktibidadea pilo bat okin dut mundu honetan. Da inonen hasi zin ieser. En hasi zin eserrie, olgodo futbolean. Futbolean, igual, Baskonian, Getxon, ez dakit nor, esku pelotan, palan, mendire, eta pilo bat aktibidade okin duaz. Eta inon enasi zin gauzan dirik, zer gaitik, leku guztitara joan azelako, interesi ikeragarri gazeosan lortu behar da, joan marigolan, joan azelako disfrutetan. Niretzat importantea da, egin dudatzen aktibidade guztietan disfrutetea, ez lortutea txapelak edo lortutea laudorioak edo gauze handiek. Disfrutetea da importanteena. Asuntoa da mundu honetan, zetako gure dozu lortu munduko txapeldune izatea zoriontzuz pasara. Nikurago dute joan mendire eta bokadillo bategaz eta ongo batzu topau eta zoriontzu bana zer. Edo futbolean olgau, edo eskupelotan edo bersotan disfrutetako. Dana dela sufridu egin behar da, disfrutetako aprubet sufridu egin behar da. Bersolaritzan batez be, bersolaritza gogorra da. Bersolaritza danik gehien sufridu duten espezialidadea da bersolaritza. Eta gogorra urtitea publikoaren aurrera jakin bari zer esan behar duzun. Zer kanta behar duzun, ze doinu. Doinua, hori, da gogorra, bersolaritza da oso gogorra. 30 urte barru gai bezala kantatzeko Aiarako bertso eskola jarriko balizute? Zer gustatuko litzaizuke esatea? Zuek okingo zainun ja edade bat. Beste 30 urte barru zu ja okingo zainun edade bat. Ni ja nintzen egongo, kasi seguru hemen. Gustauko jatan esatea zuen ondorengoak, zuek baino txarrabak ez direzela. Zuek eraindu zuen hasiek eta horrek, emonda hori zela euren fruituak, hori guztuko jatan. Bersolaritza ez amaitutea, ez zuekaz, ez zuen ostekoakaz, bersolaritza jarraitutea. Da izan daitela jaran, oimaino bea edo bardina edo bea. Eguzkiak urtzen du goian, gailurretako elurra. Guarkada jaustean ibarrera, geldigaitza den oldarra. Gure baitan datza eguzkia, iluna eta izotza. Urratu dezake